Nafarroak 123 koronavirus kasu berri zenbatu ditu aintzineko egunekoaren baino 100 gehiago. Nafarroan test azkarrak erabiltzen hasi dira larrialdi zerbitzuetan. Nafarroko gobernuak herritarren eskura jarri du COVID-19aren sintomak norberak ebaluatzeko aplikazioa. Nafarroak Europar Batasun indartsu eta konprometitu eskatzen du koronavirusko krisiaren eta haren ondorioen aurkako borrokan. Landa Garapeneko departamentuak 3 milioi euroko partida jarri du martxa koronavirusko krisialdian nekazaritzaren eta abeltzaintzaren sektoreari laguntzeko. 1.000 migratzaile baino gehiago Nafarroko gobernuaren informazio oharra jasotzen hasi dira jadanik 9 hizkuntzatan. Dozenaka enpresa eta entitatek dohaintzak egin dizkiote Iruñako udalari osasun krisiaren ondorioei aurre egiteko. Iruñako konfinamenduaren kontakizun grafikoa ikus-entzunezko memoria personalak hiri diskurso baterako. Nafarroan 123 koronavirus kasu berri zenbatu dira azken egunean. Aintzineko egunako datuekin alderatuta hazkundea 103koa izan da. Nafarroan koronavirus kasua zenbatzen hasi direnetik 4.082 dira. Hauetatik 1.683 hospitalizazioa behar izan duten momentu batean eta une honetan 552 daude ingresatuta. Zifran sartuta daude etxeetan ospitaleratuta daudenak ere. Izurritea hasi zenetik Nafarroan zainketa bereziko unitatean artatuak izan dira 124 gaixo. Hauetatik 74 jarraitzen dute unitatean ingresaturik. Azken ordutan 7 lagun zendu dira eta zendutako kopuru osoa izurritea hasi zenetik 239 lagunekoa da. Sendatutakoen kopuru ere gehituz doa egunetik egunera eta dagoeneko 685 lagun guztiz sendatuak daude. Nafarroan une honetan 3.158 koronavirus gaixo aktibo daude. Hauetatik 13,6 ospitalean daude eta 3,8 hospitalizazio zainketa etxetik bertatik eginez gainerakoak etxean daude konfinamenduan eta jarraipen berezia egiten zaie. Osasun langilei dagokionez, Nafarroan 15.000 langiletatik 3,7 kutsatuta dira izurritea hasi zenetik. Nafarroko gobernuak osasun oinarrizko zerbitzuen eguneroko eboluzioa eskaintzen ari dira eta azken datuen arabera, Allon 9 koronavirus kasu daude, Alsasun 19, Ameskoa zen 6, Ansoainen 42, Ahoizen 29, Arangurenen 80, Artaxoan 63, Auritzen 3, Azpilagainan 214, Barainainen 133, Berriozarren 66, Buñuelen 41, Burlatan 169, Buztintxurin 52, Karkastillon 12, Kaskanten 30, Aldezarra Zabalgune batean 63, Txantrean 147, Zintruenigon 116, Korellan 53, Donesteben 16, Elizondon 20, Ermitagainan 106, Lizarran 23, Etxarriaran atzen 24, Uharten 79, Bigarren Zabalgunean 183, Irurzunen 15, Iturraman 117. Leitzan 2, Lesakan 7, Lodosan 27, Los Arcosen 2, Mendillorrin 47, Milagrosan 87, Noainen 73, Oliten 18, Orkoienen 25, Peraltan 29, Garesen 28, Arrotxapean 127, San Adrianen 71, Sanduzelaien 74, Donibane auzoan 220, Zangotzan 82, Sarrigurenen 70, Tafaian 202, Tuteran 88 eta 75, Ultzaman 6, Salazar Baiaran 3, Baltierra Kadreitan 14, Bianan 12, Bilatuertan 7, Atarrabian 60 eta Zizurren Etxabakoitzen 119. Santos Indurain Nafarroko gobernuko osasun kontseilariak jakinarazi du
Koronavirusaren test azkarrak erabiltzen hasi direla lurralde osoko osasun zentro guztietan eta horrela 15 minututan egin ahal izango dituztela kasu positiboen diagnosi azkarra. Indurainek koronavirusari buruzko prentsaurrekoan jakinarazi du uneotan fase garrantzitsu batean gaude eta kasuak garaiz atzemateaz gain gizartearen immunizazioa aztertzen hastea hasi behar gara pentsatzen. Gaineratu duenez horretarako baliabide berriak dituku test azkarrak besteak beste, baina estrategia zabaleta mailakatuko baten baitan erabili behar dira logistika eta eraginkortasuna kontuan izan da. Dena den, Nafarroan PCR frogak egiten jarraituko dutela adierazitu, diagnosi fidagarriena delako hasierako fasean. Diagnosi teknika nagusia da, infekzioaren lehenbiziko fasean birusa antzemateko fidagarritasun handia duelako azpimarratu du. Horren harira egunero 400-500 PCR froga egiten ari dira, baina 561 egin dituztela jakinarazi du azken egunetan. Kontseilariak azaldu duenez, PCR sistema indartzeko test azkarrekin osatutako dituztela. Test horiek 180ko fidagarritasuna duten gaitza gutxienez 7 egunez izan dutenen kasuetan, eta 164koa sintomekin hasi direnentan. Horregatik test azkarrak Nafarroko osasun zentro guztietako larrialdi zerbitzuetan erabiltzen hasiko dira. Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bidez indartu egin ditu genero indarkeriaren biktimei ematen dien arreta zein zerbitzua, eta horretarako emakumeentzako eta adingabentzako harrera gune berri bat gaitu du. Koronavirusko izurritearen ondorioz ezarritako egungo alarma egoeran sortutako premiei erantzuteko plaza kopurua bikoiztu duena. Baliabide berri hau, diozesiar elizak utzitako instalazioetan ezarri da eta aste honen hasieratik 4 emakume eta 4 adingabe aurkitzen dira bertan, foruzaingoko agentek lekuz aldatutan. Behar bezala funtzionatzeko profesionalen talde oso batek 24 orduko arreta eskaintzen du. Gainera, harrera baliabidetan artapena eskaini ohi duen taldearekin koordinatuta lan egiten dute. Baliabide honen helburua nagusia da larrialdietako zentroa indartzea. Zentroak bizilekuko berehalako arreta eskaintzen die genero indarkeriaren biktimak diren emakumei eta haien seme-alabei. Harrera egiteko baliabideak egun larrialdietako zentroak, abegi etxeak eta bizileku etxeek osatzen dituzte. Gaur egun 3 baliabide horiek 20 emakumeari eta 22 adingabekori eskaintzen die arreta. Larrialdietako zentro berria sortzearekin datozen egunetan izango diren ingresoi aurre egin ahal izango zaie, eta konfinamenduan zehar osasun arloko gomendioak betetzea erraistuko dute. Gogoratu behar da Nafarroko gobernuak gehienez egoteko denboraldiak bertan bera utzi zituela emakumeak eta adingabeak bertan egon daitezen alarma egoeran zehar. Bestalde, harrera egiteko baliabidetako eta gune berrioneko arreta langile guztiak funtsesko zerbitzuetako profesionalen artean sartzen direnez, PCR froga egiten zaie koronavirusarekin loturiko edozein sintomatologia izanez gero. Horrez gain, foru komunitatean zerbitzu guztiek funtzionamenduan jarraitzen dute genero indarkeriaren egoeran aurkitzen diren emakumeak babesteko eta artatzeko. Horietan guztietan beharrezko segurtasun neurriak aplikatuko dira. Bertzalde, genero indarkeriaren biktimentzako arreta osoko taldeak telefonoz ohiko ordutegian eta aurrez aurre artatzen dituzte larrialdiko arretak. Gainera, beste baliabide espezifikoak badira toki eremuan, webgunean gaur egun lanean ari diren zentro guztiak eta horietara sartzeko moduak agertzen dira. Era berean, delituaren biktimak artatzeko bulegoak telefono bidezko arreta eskaintzen du ohiko ordutegiaren barne. Bertzalde martxoaren erdiaz geroztik, herritarrak kontzientziatzeko kanpaina bultzatu du konfinamenduan zehar gizarte guztiak parte hartu eta ezagutura ditzan. 112 telefonoaren edo 016 telefonoaren bitartez ingurune gertuenean entzun, ikusi edo detekta daitezken genero indarkeriako kasu posibleak.
Nafarroko Berdintasun Institutuak gogorazten du etxean isolatzeko egungo egoerak eta emakumeek ustezko erasotzaileekin batera bizi beharrak indarkeria egoerak larriagotu ditzakela, eta edo biktimek salatzeko aukera zailagoak izan. Ildo horretan, Nafarroko Gobernuak eta Nafarroko Farmazeutikoen Elkargo Ofizialak elkarrekin lan egitea eta 19 maskarila kanpainarekin bat egitea adostu dute. Indarkeria matxistaren biktimei laguntza eskaintzarren, mezu horrekin beren egoera salatu dezakete edozein farmazietan. Bestetik, Nafarroko Gazteria Institutuak nola daramazu inkesta burutzen du une honetan 14 eta 30 urte arteko pertsonen artean koronavirusaren pandemiak eragindako konfinamendua nola bizi duten jakiteko. Orain arte, 1329 pertsonak erantzun diote apirilaren 3an abian jarritako ekimenari eta datorren astelehenera apirilak 13 bitarte irekita egongo da. Inkestaren xedea da Nafarroko Gazteria Institutuak adierazitakoaren arabera gazteak konfinamendu egoeran nola egokitzen diren jakitea. Klaseak eten eta lanean aldaketak izan ondoren, gainera guztiontzat eta bereziki gazteentzat ezinbestekoa den harreman soziala galduta. Modu horretan azterketa honen bidez jakin nahi da denbora nola antolatzen duten, zer nolako hausnarketak egin dituzten, nolakoa den haien egoera emozionala, etorkizunaren aurrean zer pentsatzen duten eta bar. Horrez gain, Nafarroko gazteen artean konfinamendua zer nolako baldintzetan garatzen den jakin nahi da eta egoera honetatik irteteko modua gazteen ikuspegitik eratzeko oinarria finkatu. Inkesta online egin behar da institutoren web orrialdean, www.juventudnavarra.es, zen gaztelera zein euskaraz egin daiteke. Erraz erantzuteko moduko inprimakia da, norberaren iritzi eta bizipenetara gehien egokitzen diren aukerak markatu behar dira. Halaber, zenbait galdera, ireki eskaintzen dira, kezkei buruzko iritziak emateko eta egunerokoan nola antolatzen duten kontatzeko. Ikasketak, eskola lanak, aisia, edo etxetik lana egiten duten edo langabezian aurkitzen diren adierazteko. Nafarroak bat egin du eskualdetako batzordearen Espainiako ordezkaritzaren jarrerarekin koronaviruseko osasun krisiaren aurkako borrokan Europar Batasun indartsu eta konprometitu baten bultzada irmoa eskatzen baitu. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentuak 3 milioi euroko partida jarri du martxan koronavirusaren krisian nekazaritza eta abeltzaintza sektoreari laguntzeko. Foru legearen proiektuaren bidez, Nafarroko Parlamentuan onartuko diren koronavirusaren aurkako ezoiko neurria finantzatzeko diru kantitate espezifikoa da. Minimis erregimenaren araberako lehenbiziko laguntza ildo bat ezarri da 3 milioiko partida horren barnean. Ardi sektorearentzat, ale bakoitzeko 3 euro emanen zaizkio osasun krisiak gogorren kolpatu duen sektore horri. Batkakotx 2 milioi orotara. Laguntza horren izapidetzea eta kudeaketa hartzainei ahalik eta gehien erraisteko. Eskarietarako implementuriko sistema berean eginen da. Era berean, Europako batzordeak behar diren neurriak hartzen ez dituen bitartean, Nafarroko gobernuak beste laguntza hildo espezifiko bat diseinatzeari ekin dio arkume kanalen biltegiratze pribaturako. Lan egiten ari da hainbat operatzaileekin harremanetan biltegiratze ahalmena zein den jakiteko, zer behar izan dagoen zehazteko eta kiloko zenbateko laguntza bideratuko den erabakitzeko. Koronavirusaren krisia dela eta Nafarroko nekazaritzaren Kontseiluko lantaldean sektoreko antolakundekin adosturiko neurri sortaren barnean daude bi ekimen horiek. Aurreikusi da halaber laguntzak izapidetzeko baldintzak eta epeak malgutzea, berehala ordaintzea laguntza guztiei eta kanpainako salgai ondarrei dagozkien 10,1 milioi euro merkatuak erregulatzeko mekanismoak abian jartzea eta merkaturatze zirkuito laburra bultzatzea. Aipaturiko neurriez gain Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentuak Indiaren eskutik kanpaina bat jarri du martxan gaur. Etxean jaten dugu, etxekoa jaten dugu, aukeratu Nafarroko produktuak, zure hoberako, gure lurraldearen hoberako. Nafar produktuen konsumoa sustatzeko xedez, kanpainaren helburua bikoitza da. Nekazarien eta abeltzainen lanak duen balioa aitortzea,
Osasun krisi honetan agerikoa baita egiten dutenaren garrantzia eta bertoko ekonomiari bultzada ematea. Kanpainaren lehen fase publiko orokorrari eta gertuko merkataritzari zuzenduko zaio eta sustapen kartelak, irrati eta telebista iragarkiak eta sare sozialetan zabalduriko mezuak izanen ditu. Ondoren, eginen den bigarren fasean azalera handiko saltokiak ere hartuko dira kontuan. Azken egunetan, 1.000 migratzaile baino gehiagok eman dute izena Nafarroko gobernuko migrazio politiketako zuzendaritzan nagusiak abian jarri duen WhatsApp bidezko informazio oharren sisteman. Oharrek kontu praktikoekin dute zerikusia, esaterako gizarte zerbitzuen eta foru gobernuaren zerbitzuen egoera, atzerritarren bulegoarekin harremanetan jartzeko datuak edo herritar hoientzat esanguratsua den bertze edozein informazio. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilaria den Eduardo Santosek aurkeztu du sistema larunbatean. Santosek prentsaurrekoan eskaini du Patricia Ruiz de Irizar migrazio politiketako zuzendari nagusiarekin eta Rafael Sainz de Rozas justizia zuzendari nagusiarekin batera. Aldi berean Eduardo Santosek salatu du WhatsApp sistema horren bitartez jabetu direla bertzea bertze errege dekretuaren urraketak gertatzen ari direla alokairu ez den bezain batean eta horrek bereziki eragiten diela migratzaileei. Ildo horretan Santosek adierazi du pertsona hauniz gurekin jarri direla harremanetan esanez beren masterre bota egin nahi dituztela alokatutako etxe bizitza edo geletatik. Astebete lehenago ohartarazirik eta era horretan pertsona migratzaileak eta familia osoak uzten dituztela sekulako zaurgarritasun egoeran. Eduardo Santosek mezu bat igorri du kaltetutakoi babesa adieraziz. Babes horren erakusgarri dira alokairuetarako laguntzak eta bizilagunarekin zerikusia duten larrialdiak kanpotzeko neurriak. Baina era berean, Nafarroko gobernuaren izenean ohartarazi nahi izan du errege dekretuaren neurriak betetzen ez dutenak horren erantzuleak izanen direla. Egoeraren gizagabetasunetik haratago legea ere izanen da tartean. Kasu horiek guztiak salatu beharra dago konpondu alizateko azpimarratu du Santosek. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilariak argi utzi nahi izan du zuzentzen duen departamentua ahalik eta gertutasun eta gardentasun handienaz jokatzen ari dela osasun krisi honen komunikazioaz den bezain batean. Osasun arreta oso garrantzitsua da krisi honetan, baina oso garrantzitsua da halaber kutsaturik ez dauden eta etxean konfinaturik daudenei emaniko arreta informatiboa, nabarmendu du Santosek. Kontseilaria bereziki azpimarratu du zenbait kasutan gaztelania ongi ez ezagutzeak oztopo gehiago ekartzen dituela. Hori dela eta migrazio politiketako zuzendaritza nagusiak hainbat infografia eta bideo landu ditu 9 hizkuntzatan, hoietan bildurik daude edonorentzat interesekoak diren koronavirusari buruzko kontuak, hala nola prebentzio neurriak eta alarma egoeran zer dagoen baimenduta, baina baita migratzaileei zuzenduriko informazioa erabilgarria ere. Hala nabarmendu du Patricia Ruiz de Irizar zuzendari nagusiak. 100 eduki baino gehiago egin dira, 80 infografia eta 23 bideo lantzen ari garen 9 hizkuntzetan zehaztu du Ruiz de Irizarrek. Eduki horiek sare sozialetan partekatzea dira esaterako Facebooken Navarra de Colores, Nafarroa koloretan web orrian eta Twitterren abildua migrantes baina baitere aipaturiko WhatsApp sistemaren bidez, zeinean 1.100 persona baino gehiago daudeia da. Edonork eman dezake izena. Nahikoa da telefono agendan 628-024-653 zenbakia gehitzea eta WhatsApp mezu bat igortzea alta hitza idatzirik eta ondoren hautatutako hizkuntza adierazirik. Gaur egun lantzen ari diren hizkuntzak gaztelania, arabiera, bulgariera, txinera, frantsesera, ingelera, portugesa, errumaniera eta errusiera dira. Justizia arloan den bezain batean Santos kontseilariak azpimarratu du zer nolako garrantzia duen funtseskoa ere baden zerbitzu publiko horrek.
Eskubide eta askatasunen bermatzailea da eta zaurgarri egiten gaituen egoera baten aintzinean babesik handiena. Eduardo Santosek adierazi duenez, Nafarroan justizia nabarmendu beharreko normaltasunez ari da funtzionatzen. Botere judizialaren Kontseilu Nagusiak ezarritako ezinbesteko zerbitzuak erabat betez eta hori dela eta hala izan dadin saiatzen ari diren profesionalen jarrera eskertu du. Bere aldetik, Rafael Sainz de Rozas, justizia zuzendari nagusiak xehea azaldu ditu justiziaren funtzionamenduari dagozkion zifrak. Epaile epaitegietako idazkari eta fiskal guztiak telematikoki ari dira lanean, eta gainerako langileen 23% bere zereginak betetzen ari da telelanaren bitartez adierazi du. Sainz de Rozasek ustez zerbitzu publiko hau mantentzea oso berri ona da azken defensa gunea baita biktimentzat eta eskubide sozialak eta askatasun zibilentzat. Honelako egoeretan gizartea zaurgarrigoa denean, jarrera autoritarion edo lan eskubidei eta bertzelakoi eginiko erasoen aintzinean funtzionatzen duen eta geldirik ez dagoen justizia sistema behar dugu azpimarratu du. Koronavirusaren pandemiaren edapenak eragindako osasun larrialdiak agerian jarri du egunero Iruñan lan egiten duten ehunka eta milaka lagunen ahalegina eta ardura krisi honen ondorioak gehien pairatzen dituztenei laguntzeko. Baina horrez gain egoera honek lankidetza eta laguntza sare oso bat azalaratu du. Eskuzabaltasunez ondorioi aurre egiteko nork bere aletxoa jartzeko pres. Azken asteotan makina bat doaintza heldu dira Iruñako udalera, norberaren izenean. Gehienak osasun materialak izan dira, baina jolas baliabideak ere jaso dira, udal zerbitzuetan ostatu eman zaien familiendako adibidez. Laguntza eman duten enpresa eta entitate horiek guztiak aintzatesteko udal webgunean atal bat sortu du eskerrik onena agertuz. webikoitza.pamplona.es EU/coronavirusa/1000 estekan osasun krisi hau hobeto kudeatzea ahalbidetuko duen laguntza guztia jaso nahi da. Izan materiala, ekonomikoa, logistikoa zein psikologikoa. Ekarpen guztiak garrantzitsua dira, bai hondamendietan eta gizarte larrialdietan aditua den SAR Navarra emandako etengabeko laguntza zeinak udalaren esku jarri baitu bere profesionalen sarea ibilgailuak desinfektatzeko eta herritar zein profesionalei laguntza psikologikoa emateko. Bai bilatu hartako Legia Las Cadenas enpresarena zeinak Lixibarako 1000 litro hipoklorito sodiko eman baitu gel desinfektatzailea egiteko. Hona hemen laguntza eman duten entitatetako batzuk. Iruñako makerrek aurpegia babesteko pantailak egin dituzte. Oftalmologoen elkargoak maskarak eman ditu udaleko gizarte langilentzat. Javi Martínez futbol jokalariaren udako kanpusak ohatzeak eta koltsoiak utzi ditu Txantreako aintzinako Andre Maria laguntzako komentuko ikasle egoitza egokitu eta guraso bakarreko familiei ostatu emateko. Emausko trapuketariak Jesus eta Mariaren aterpetxerako izarak eta esku oihalak eman dituzte. Eta Caritasen San Miguel arropategiak arropa eman du aterpetxea hortako. Erabiltzailek aldaldirako jantziak izan dezaten eta arropa modu egokian garbitu eta desinfektatzeko. Izaera sozialeko entitatei hoiei enpresak ere batu zaizkia, adibidez CaixaBankek 30.000 euro eman ditu doaintzan udalarekin egindako hitzarmen baten bidez. Zaurgarritasun egoeran dauden familiei ostatu emateko baliabideak abian jartzeko. Neurri txikiagoan bada ere beste enpresa batzuk ere ekarpenak egin dute. Smurfit kapak aterpetxetako oheen artean banatzailea jartzea posible egin du. Eureka papelek baliabideri gabeko adingabekoentzako paper gauzak eman ditu. El Corte Inglesek jostailuzko palet bat eman du udal aterpetxetan dauden familiendako. Adin guztietako aurrendako jolasekin, haurtxoetatik 14 urtera bitarte. Hoiei guztiei udalak egindako ekarpena publikoki eskertu nahi izan die. Ostatua eman zaien familien egoera eramangarriagoa eginen baitute. Eta horri esker udal zerbitzua kalitate gehiagorekin eta segurtasun berme handiagoarekin eskaini ahal izanen baitira.
Bakartze aldi honetan zaila izanen da protagonistak ahaztea. Egunotako jarduerak norberaren memorian itzalturik geratuko dira, hori argi dago, baina halako bizipenak, une onak zein latzak eta askotariko konfinamendu jarduerak epe luzera ezagutarazteko Iruñeko udalak herritarren laguntza eskatzen du, udal artxiboaren bidez. Iruña etxean geratzen da 2020 ekimenaren bidez, bideo eta argazkiez dokumentatu nahi dan nola bizitzen ari den gertaera historiko hau. Hirirako ere historikoa baita. Konfinatu, Euskaltzaindiaren arabera leku jakin batean muga jakin batzuetatik irten gabe bizitzea da. Kameraren objektiboak herritarren espazio fisikoa zedarritzen du, bai baina ez emozionala edo sormenekoa. Proposamena konfinamendu aldiaren argazkiak egitea edo bideoak grabatzea da. Agiri grafiko guztiak garrantzitsua direlako eta haiek guztiak biltzeak zorigaiztoko bezain berexia den gertaera honen irudi osoa emanen digulako. Iruñeko udalak herritarrei eskatu die Iruñeko udala artxiboarekin partekatzeko egunotan dituzten bizipenak, ikuspegiak eta azken batean egiten dituzten agiriak. Agiri grafikoen edukiak hauexek izan daitezke. Leiotetatik hartutako irudiak edo etxean bertan hartutakoak. Osasun langilei zuzenduriko txalo zaparrada iristean parez pare dugun fatxadan gertatzen dena. Kaleetan gertatzen edo ez dena eta egunotan bizi ditugun une paregabeen bilduma. Dei egiten zaie baitere kolektiboei, elkartei eta konfinamendu aldiontako momentuak biltzen dituzten edozein arlotako profesionalei. Ekimen hau beste lanildo orokorrago batean barruan dago, izan ere, estatu osoko dimensio ezberdinetako udala artxiboak antzeko irudi bankuak egiten ari dira. Hoietako batzuk dira Malagako, Alkorkoneko, Leganeseko, Liriako, Manzanares, El Realeko, Moraltzarraldeko edo Pielagoseko udala artxiboak. Argazkien kasuan JPG formatuan bidali behar dira artxibo municipal abildua pamplona.es posta elektronikora. Mezuaren gaian hau jarrita, Pamplona 20. Argazkiek 300 pixelako gutxieneko bereizmena eduki behar dute, telefono mugikorretako kamera gehienek kalitate hori baino nabarmen handiago dute. Gaia konfinamendua da, bai baina ikuspegi librea da, era berean argazkiak zuri beltzean koloretan edo ukituta bidal daitezke. Argazkiak udala artxiboko argazki funtsaren parte izanen dira eta hala hiriko memori grafikoa handituko da. Bideoen kasuan udalak proposatu du gehienez ere 60 segunduko klipak grabatzea, konfinamendua ardatz harturik. Hoiek WhatsApp bidez bidali beharko dira 606-5400-199 telefonora eta telefono hori udala artxiboko teknikariek kudeatuko dute. Argazki edo bideo guztiei data jarri behar zaie data osoa eta deskribapen labur bat, non zehaztu beharko baitira egilaren izena eta arekin harremanetan jartzeko posta elektronikoa. Material horretarako izenburu posible bat eta egileak garrantzizkotzat jotzen duen beste edozein informazio, adibidez, zein kale edo toki islatzen duen, agertzen diren personen izenak edo bereizgarria izan daiteken beste edozein datu. Ekimenean parte hartzen dutenek Iruñeko udalari argazki hoien erabilera lagatzen diotela onartu beharko dute. Erakundari eskubidea emanez irudiak egoki kudeatu gorde eta hedatze aldera.